Kaixo, nire izena Nora da eta 4. mailan nago. Kaixo, nire izena Jonas da eta 4. mailan nago. Kaixo, nire izena Olaia da eta 4. mailan nago. Kaixo, nire izena da Ausel eta 4. mailan nago. Egon gara ikasten roboten historia. Eta 2006tik orain arteko roboten inguruko informazioa lantzen gabiltza. Txip bat, gailu elektronikoaren barruan dagoen pieza txiki bat da. Makinei pentsatzen eta aginduak jarraitzen laguntzen diai. Oso ondo, zuek egin duzue robotika, eta gero zuek egin duzue Bideojokoa. Lehen bideojoku jolas famatuena. lehenengo bideojoku famatuena. Nola ditzen da? Pong. Egon gara egiten bai erronka batzuk forma geometrikoekin. Erronka bidez hainbat irudi geometriko sortu behar ditugu eta gero gure robota sortzeko gure 3. irudiko portada egin dugu forma horiekin. Gu ere gauzak landu ditugu eta girotzeko dekorazioa egin dugu. Eta talde bakoitzak bideojoko bat aukeratu du, eta horrekin irudiak margotu ditugu eta gero pantailetan jarri ditugu pantaila moduan jartzen ditugu dekorazioa. Bakarrik bi bukatu dute, bi talde. Eta taldeka zer egin duzue kontau pixka bat. Robotak kartoiarekin, eta gero forratu egin ditugu, eta gero bukatzen dugunean forratzen eta hori dana, margotzen hasten gara. Guk Scratch egin dugu, dala aplikazio bat bideojokoak sortzeko. Bakoitzak beria, ez. Eta gero binakain behar genuen bat. Zer da gehien gustatu jatzuena? Denetik, dena oso gai egon da. Nire robotena. Denetak oso ondo dago, Bai, oso interesgarria. Eta zuei ze gustatu jatzue gehien bat? Niri dekorazio. Bai? Scratch. Agur.